gaur do-it-yourself IoT irekia ikastaroko bideo berri batera. Gaurko bideoarekin Node MCU-ari buruzko bideo bildumari emango diogu hasiera. Urrengo bideoetan Node MCU-a zer den ikusiko dugu, zer berezitasun dituen azalduko dugu eta praktika labur batzuk ere egingo ditugu. Aurrera! Lehenengo bideoetan Arduino munduaren sarrera bat egin genuen. Dakigunez, hardware irekiaren mugimendurako sekulako garrantzia izan zuen. Batez ere, elektronikan eta informatikan hasteko plataforma aproposa delako Arduinoideari esker eta ez delako oso garestia. Hala ere, elektronikaren prezioaren jaitsierarekin, azken urteetan kompetentzia asko agertu da, batez ere Txinatik datozen klonen ondorioz, baina baita beste fabrikanteek filosofia bera jarraituz plaka desberdinak atera dituzterako. Guzti honi gehitu behar diogu, gaur egungo sentsore eta eragingailuei konektibitatea edukitzea eskatzen zaiela, bereziki ariri gabekoa, eta Arduino plaka ezagunenak, Uno, Nano edo Omega adibidez, ez dute hori ahalbidetzen. Guzti hau ikusi ondoren, ez da zaila ulertzea Node MCU-ak izan duen arrakasta. Nahi diren moduan konfiguratu daitezkeen sarrera eta irtera ugari, Arduino IDE-tik programatzeko aukera, Wi-Fi sare batera konektatzeko gaitasuna eta dena 5 euroren truke. Zer gehiago eskatu daiteke? Hardwarearen aldetik, Node MCU-a ESP8266 izeneko txipean oinarrituriko garapen plaka bat da. Bertsio desberdinak aurkitu daitezke, baina guk erabiliko dugun plakak 80 MHz-otako prozesadore bat du, 160 GB RAM, 4 MB flash, ADC bat eta 17 pin sarrera edo irtera bezala programatzeko. Aipatzekoa da ere prozesagailuak 3,3 volt behar dituela martxan jartzeko, naiz eta guk USB portutik zuzenen elikatuko dugun. USB portu batek beti 5 volt ematen ditu, baina Node MCU-ak zirkuito elektroniko bat du 5 voltak 3,3 voltetara jaisteko. Hemengo taulan Arduino Uno eta Node MCU-ren arteko konparaketa bat ikusi daiteke. ADC kopuruan izan ezik eta ADC bat zer den beste bideo batean ikusiko dugu, beste atal guztietan Node MCU-a ateratzen da irabazle, merkeagoa izanik. Baina Node MCU-ak Arduino Uno-arekiko duen abantaila handiena bere Wi-Fi txipa da. Ez da munduko Wi-Fi txip hoberena, ez abiadura aldetik eta ez da estaldura aldetik, baina IoT proiektuetan abiadura ez da faktore garrantzitsuena, beraz ez dugu ezer gehiago behar. Irudi honetan, plakan dituen pinen banaketa agertzen da. Goiko zatian USB portua dago, eta gailua programatzeko eta elikatzeko erabiliko dugu. Bere ondoan, reset eta flash botoiak aurkitzen dira, baina botoi hauen erabilerari buruz bere garaian hitz egingo dugu. Reset botoiaren azpian LED gorri bat dago, hau, eta LED hau gure esketxetik, programatik kontrolatu dezakegu. Ezker eta eskuinean, vertikalean, 30 pin ditugu. Batzuk, 3,3 volt eta GND, sentsoreak eta eragingailuak elikatzeko erabiliko ditugu, eta besteak, kanpoko informazioa irakurtzeko edo idazteko. GPIO izena duten pinak sarrera edo irtera digital bezala konfiguratu daitezke, software bitartez, eta Win ikonoa duten 4 pinak PWM bezala erabili daitezke. ADC0A aldiz, sarrera analogiko bat da, tentsioa neurtzeko gai dena. Adi, prozesagailuak 3,3 volt erabiltzen dituenez, plakaren pinak 3,3 voltetara mugatuak egongo dira. Informazio gogoan izan beti, plaka erre baitaiteke. Beheko zatian azaltzen dena lauki formarekin ESP8266 txipa bera da, eta bere azpian Cooper kolorearekin Wi-Fiaren antena. Irudi honekin amaitu baino lehen, urrengo bideoetan garrantzitsua izango den ohar bat eman behar dut. GPIO pinetan arreta jartzen baduzue, ohartuko zarete pinen zenbakiak ez datozela bat. Adibidez, debat pinari ez dagokio GPIO bat izena, GPIO 5 baizik. Esketxak idazterako garaian kontuan hartu beharko dugu, bestela nahi ez dugun pina aktibatu dezakegu. Hardwarea alde batera utziz, goazen orain softwareari buruz pixka bat hitz egitera. Merkea eta balio anitzeko izateaz gain, Node MCU-a oso ezaguna da programatzerako garaian aukera asko ematen dituelako. Adibidez, plakaren webgune ofizialean, Examples atalean, kode adibide batzuk azaltzen dira, baina Arduino IDE-a erabili duzuenok nabarituko duzue hori ez dela Arduinoko esketx arrunt bat.
Kode hori Lua izeneko programazio lengoai batean idatzita dago. Baina Lua ez da aukera bakarra. Python gustoko dutenentzat MicroPython izeneko proiektua dago eta JavaScript zaleentzat Spruino proiektua oso famatua da. Hala ere, guk ez ditugu programazio lengoai hauek erabiliko. Software askeko komunitateari esker, NodeMCU-a Arduinoidetek programatzeko aukera dago eta. Honek esan nahi du, Arduinoarentza sortu diren liburutegiak, programazio manualak eta sketchak, kasu gehienetan, erabili ahalko ditugula. Arduinoarekin jolastu baduzue, ezarete zerotik hasiko. Eskerrak! Eta honekin amaitzen dugu NodeMCU-aren ezaugarri buruzko bideoa. Urrengo bideoetan, softwarearekin hasiko gara eta gure lehengo sketchak idatziko ditugu. Agur bero bat eta urrengora arte!